Kaixo lagun. Ibilaldia dela eta gure herriari buruzko zenbait gauza kontatzera gatozkizu. Dakizuenez, Balmaseda Enkarterrietako eskualdean kokatuta da. Hain zuzen, Bizkaiko hego mendebaldean. Balmasedara etorri nahi baduzue, honela egin dezakezue. Autoz, Bilbotik etortzen bazarete, errepide berri bat egiten ari direla konturatuko zarete. Autobusez ere etor daiteke, baina erarik errezena trena erabiltzea da. Hiribildua Bizkaiko lehenengoa da. On Lopezaiz de Mena Borteroko jauna fundatu zuen 1919 urtean. Garai hartako eta gaur egungo eraikin emblematikoenetarikoa zubi zaharra da. Orain badakizuen nondik datorren gure ikastolaren izen, ezta? Aspaldian zubi hau herriko sarrera zen gaztelerako bide bakarra zelarik. Gaur egungo armarrian ikus dezakezue irudikatuta. Baina ez pentsa bakarra denik. Herri honetan badira beste monumentu interesgarri batzuk. San Severino eriza, San Severinoen parantzaren erdian aurkitzen dena, eta 14. eta 15. mendeetan eraiki zen. Gotiko eta berpizkunde garaiko testigantza dakarkigun monumentua da. Behondoan, enparantza berean, Balmasedako udaletxea dago, arkupez beteriko eraiki dotorea. Korreria kaletik igonez gero ibilaldiaren erdien urrutia jauregia aurkituko du. Eta kalearen amaieran gure ikastola dago bi eraikinez osatutik. Zaharrenak 100 urte baino gehiago ditu eta eraikin berria joan dako ikasturtean estreinatu genuen. Ikastola atzean uzten badugu Enkarterriak etorbidea hartuz Santa Clara komentua da. 17. mendeko klausurako komentua izan zen. Gaur egun berrituta dago eta hotel bihurtu dute. Ikastolatik Martin Mendia kalera abiatzen bagara, kalearen hasieran San Juanen parantza dago. Eta hor antzokia hasieran eliza zena, orain kultur emankizunetarako birmondatu egin dena. Kale berean aurrerago izugarrizko jauregia ikusiko dugu. Orkaziten jauregia. Egoitza hau bi kale artean kokatuta dago. Zer iruditzen zaizu erritik kanpo bagoaz? Peñako auzoan Burgoseko errepidean La Encartada txapel lantegia bizitza daiteke. Ez dugu ahaztu behar, herri honetan bizi garenok oso parrandazaleak garela. Hori dela eta jai piloa ditugu. San Severino urriak 23. Herriko jairik ator eta jendetsuena. Putzeraren eguna da. Tradizioak agintzen duen bezala ikastolan ere ospatzen dugu. Indabak Balmasedako eran bazkantzen ditugu. Balmasedaren historia zahar hori omentzeko erdi aroko azoka ere ospatzen du urten. Asteburu batean iraganera bueltatuz musikari, malabarista eta saltibankiekin musikaz, sarataz eta usainez betetzen da herria. Azkenik, gure herriko ospakizunik famatuena aipatuko du, Aste Santua. Egun horietako eszenifikazioa martxan jartzeko herritar ugarik hartzen dute parte. Pertsonaia, zuzendari, antolatzaile eta dekoratzaile gizara. Bueno, gauza asko aipatu ditugu, baina ezin dugu astu Balmasedako gehien maite dugun mendia. Ala zer uste zenuten, gure ibilaldiaren ikurren agertuta. Ez genuela aipatuko.
handik goitik begira, goitzen mendia dugu, baina zer harro zaindari. Eta aurten, gure eskualdean, ikastolaren zaindari ere bai, goitzen maitea. Hene, ez aizue polita iduritzen ala?